Bueno, aurreko krisiak, 2008ko krisiak ekarri zuen bere ondorioaz, prekaritatea legeztatu egin zen. Horren aurrean eta urtarrilaren 30ean egin genuen greba orokorra eta gero gehiengo sindikalak prekaritateari aurre egiteko proposamen batzuk helarazi genizkion patronalari. Patronalak ez du erantzun eta beraz aldarrikapen horiek mantendu egiten dira indarrean eta inoiz baino beharrezkoagoak dira. Orain beste krisi baten murgilduta gaude, pandemiak eragindako krisia, eta orain erosotua dena, orain murrizketak enpleguan etorriko dira. Enpleguan, ikusi dugu, entzun dugu patronalari esanez, milaka lanpostu suntsitzeko erabakia hartzen ari dela. Aste honetan ere entzun dugu Jaurlaritza esanez, 78.000 lanpostu daudela kolokan. Baina ez duguna entzun da ez bata ez besteei ez diegu entzun inongo neurririk mai gainean jartzen egoera horri aurre egiteko. Mai gainean dagoen eztabaida bakarra ERTEa konplementatzearen eztabaida da. Eta labetik esan behar dugu aldarrikapen horrekin bat bagatoz ere bizi langileak lanzentroetan bizitzen ari diren egoerei aurre egiteko guztiz eznaikoa dela neurri hori soilik hartzearena. Beharrezkoa da akordio zabalak lortzearena, akordio zabalak enplegua eta lan baldintzak bermatzeko helburua dutenak. Bide horretan, gaur labek bai Confebask patronalari, bai Eusko Jaurlaritzari akordio integral bat, enplegua defendatzeko akordio integral bat egiteko proposamena luzatu diegu. Uste dugu badala garaia biztanlegoak arduratzen dituen gaiari erantzuna emoteko eta biztanlegoari arduratzen dien gaiak dira bere etorkizuneko enplegua eta lan baldintzak. Urrengo hilabetetan, enpleguaren aldeko borroka izango da labentzat lehentasuna zerbitzu publikoak indartzearekin batera.